Tarte hau Tolosako Udalak babesten du. Arratsalde on denori. Begoña Tolosa zinegotzia gaur ez da izango, beste guztiak hemen gaude, beraz Karmele nahi duzunean hasi egingo gera. Bai, lehenengo puntua ondorengo akta onartzea 2016ko maiatzaren 31ko ohizko osoko bilkurakoa. Denak ados? Onartutzat ematen dugu. Bigarrengo puntua, alkatetza dekretu hauen berri ematea 2016ko maiatzaren 1tik 31ra. Hor daukazute zerrenda, Beraz, jakinaren gainean gelditzen zeate. Hirugarrengo puntua, Tolosa Lantzen udal enpresari buruzko proposamena. Hau, toki entitateen aurrekontu egonkortasunaren ildotik, esaten du, ez? Entitateen desoreka finantzieroa ematen dela 2 urte jarraian esplotazio emaitza negatiboak izan badira, orduan Tolosa Lantzeneko kasua da, baina, kasu hauetan entitateek desegin eta likidatzeko aurreikusita dago neurriak, geroratu ahal izango direla. Beraz, kasu hauetan, bidegarritasuna, justifikatu egin behar da, hori kontu-hartzailetzak, justifikatuta dago, txostenean, entitatearen bidegarritasuna arriskuan jartzea etorkizunean eta, zirkunstantzia horiek, txostenean reflejatuta daude, eta bestalde diputazioan, oniritzia beharko da, eta diputazioak eman du, oneritzi hori. Beraz, ogasun batzordeak diktaminatu du Tolosa Lantzen desegin eta likidatzeko neurriak geroratzeko erabakia har dezan. Norbaitek dudarik baldin badu, bozketara pasako ginake, ados daudenak, beso altxa. Denak ados. Laugarrengo puntuan, Junta Orokorraren funtzioetan 2014ko ekitaldiari dagozkion urteko kontuak onartzea. Tolargi, Erreten-Gibel, Tolosa Lantzen da Tolosa Lotzen. Hau administrazio kontseilutik, pasa da, baina, juntak onartu egin behar ditu. Hor dituzue, juntak banatu zaizkizue, eta beraz bozketara pasatuko ginake. Zerbait nahi duzu, Paulino, esan? Bai. Bai. Bai, bakarrik esatea, hemen egiten direla kontuak onartu eta gero, emaitzako, kontu horiek ematen duten emaitza nola aplikatuko diren. Daude, hiru enpresa galera dauzkatenak, Erreten-Gibel, Lantzen eta Lotzen, horiek, normalean egiten duguna da, datozen urtetan o etorkizunean izango dituzten irabazien kontura joten dira galera horiek, eta, Tolargiren kasuan irabaziak dire, dauzka, 104.000 irabaziak, euroko irabaziak, eta horiek berriz, erreserba fondoetara, pasatzea proposatzen da. Beraz, bozketara pasako ginake, Tolargin kontuak ados daudenak, beso altxa. Erreten-Gibelen kontu orokorrak, ados daudenak. Tolosa Lantzen kontuak ados daudenak. Eta Tolosa Lotzen ados daudenak, denak, onartuta gelditzen da aho batez. Bai, uste dut dauzkagula batzuk sinatu gabe, ezta? Bai, baina sinatu dituzte, ez, Paulino? Bai, falta zeate, falta azkeneko etorri zeatenak Jokin eta Vale. Bai, gero pasatu dizkiot sinatzeko eta Bosgarrengo puntua, konfederazioarekin sinatu beharreko hitzarmena, 7 bat Ezkerraldea azpiesparrua. Hemen, plan bereziaren aldaketarekin, garapenarekin onena jabari publiko hidraulikoaren kudeaketa egoki batekin bateragarria egin ahal izateko adostu da plan berezi horrek jasoko duela Oria ibaiaren oraingo ubideratze lerroa atzera eramatea dokumentua. Orduan, konbenioa prestatu da konfederazioarekin. eta Hirigintza Batzordeak diktaminatu du onartzea Kantauriko Konfederazio Hidrografikoaren eta Tolosako Udalaren arteko lankidetza protokolo orokorraren zirriborroa Tolosako jabari publiko hidraulikoa babesteko eta uholde arriskua duen gune batean jarduketak egiteko. Eta bigarrena, alkatea fakultatzea akordio hau aurrera eramateko eta konbenioa sinatzeko. Zerbait komentatu nahi duzute? Bueno, gure aldetik behintzat horrenbeste buelta, horrenbeste urtetan gora behera eta eskuartean egondan hitzarmena, behingogatikan, itxi dadila, ez? RC2 esaten dugunen nik uste hemen bueltan gaudenak ezagutzen dugula, baina igual, herritarrak Laborde Labaien edo herria errekaren inguruan hemen udaletxe atzean dagoen esparru hortaz ari garea, Gorritiko plaza eta inguru hortaz ari gea, eta, eta ea oraingo hontan, aurreko legealdian ia eskutan izan genuen akordio hoi oraingo hontan lortzen da, ez? Urteak udalen aldetikan, immobilizatu bat eukitzen, jakin nahiko nuke, baina urteak ere udalak hor aurreikuspen ekonomiko batzuk egin eta bete ez diranak, eta ez udalaren ondorioz, baizik eta ur agentzia eta ur konfederazioak ez dutelako bat egin, ez dituztelako adosten zeintzuk zian lege berdinaren interpretazioak, eta tartean eta ondorio lazgarrenak guk jasaten. Guk azken finean esparru guzti hau ez dugulako garatzeko aukeraik izan, alde zaharraren espazio hau eta alde zaharraren intxaurra ixteko aukeraik ez dugulako izan, eta, espazio hori nahiko degradatuta izan dugulako urtetan, ez? Nik uste jende askok, tolosar askok ez dakitela zergatikan, alde zaharreko eta, Ostalari Jarriaren atzekaldean dagon hutsune hoi horrela dagon, horrela dago bi eragilek udalaren at daudenak, Ur Konfederazioa eta Ur Agentziak ez digutelako, ez direlako inoiz ados jarri gurekin, bata edo bestearearekin adostasuna iritsi geanen hirugarrena izan da adostasun hori onartu ez diguna, eta zentzu hortan, behingoz aber egia dan eta oraingo hontan hitzarmen honen bidez ja plan berezi ixtea daukagun eta hor egin beharrekoa egiteko aukera dagon, ezta? Horrekin eta horri lotzen, Jokin, aurreko legealdian aukera ixten ari ginenen de baita zuk planteatu zenuen hori ekarri nahiko genuke gogora eta behin hau akordio itxita dagola, ixten denean, ixten baldin bada, eske ja bildurra ematen dit, bai egin beharko genuke hausnarketa bat eta txosten juridiko bat, eta ikusi prozedura juridikoik badagon, kalte ordainak eskatzeko. Hemen udalak aurreikuspen batzuk egin zituen 90 luzean, jakin eta bertako, zenbait negozio kaltea jasan dute zuzen zuzenean, zenbait bizilagun handikan joan ziren eta beste berkolokatu egin ziren, baina beste zenbait hor egon dira muro de karga batzuekin eta bereien egunerokoan pairatu behar izan dute zenbaitzuk adostu ez izana, eta udalak ekonomikoki hor aurreikusten zituen eta hor egin zituen gastu asko eta asko, rekolokazioak, derriboak eta abar, ez dira bete. Ez dira bete eta ondorioz bai iruditzen zait patrimonio galera izugarri bat ez dakit, baina handi bat eman dala. Hor aurreikusten zian aprobetxamendu urbanistikoak ez dialako bermatuko, akordio hontan ez dira bermatzen. Eta ongi etorria akordioa, baina bai iruditzen zait, hau itxi eta gero beste prozedura hoi jorratu beharko genukela, azkenen Tolosako udalak eta ondorioz Tolosako herritarrak dirua galdu dutelako, bertako bizilagunak, gaizki pasa dutelako, bertan negozioa zutenak, kalteak, jasan dituztelako ere, eta ondorioz behintzat hauek kuantifikatu beharko genituzke eta prozedura juridiko bati eutsi beharko bagenio eustea edo ustearekin nik uste adostasun bat iritsi beharko ginakela hemen gauden 17 hautetsiok. Orduan, guk ados eta baiezkoakin, emango dugu eta orain, izan daitezela beraiek, besteetan ez bezala baiezkoa ere emango dutenak, ez? Ea oraingo hontan egia den. Bai, Ibaiek esan duen bezala, Oria ibaiaren ardura duen erakundearekin, Kantauriko Konfederazio Hidrografikoarekin hitzarmena sinatuko dugu, Gorreti plazaren inguru hori, RC2 deitzen diogun horri, zenbait abantaila lortuko duelarik. Batetik, etxebizitzak eraiki ahal izango dira Gorreti plazaren inguruan eta eremua berrurbanizatzeko aukera izango da. Baita ere, Oria ibai ondoan, orain ez dagoen Erribera ondoko pasealeku bat eraikiko da, eta baita ere lurrazpian parkinak egin ahal izango dira. Hau zalantzan egon da askotan, baina badirudi posible izango dela. Eta ibaiari leku gehiago utziko zaio uholdeak saihesteko urari pasabide handiagoa emanez. Egia da, Ibaiek esaten zuena urte askotako lana izan dela hau lortzea, betidanik oztopo handiak izan ditu, eremu honen garapenak, bereziki, ibaiaren ondoan dagoelako. Azkenik lortu da helburua, hau lortzeko, egia da baita ere legealdi ezberdinetako korporazioak lan handia egin dutela, bai, aurrekoak, baita aurrekoak, eta nik uste dut aurrekoaren aurrekoak, ze oso kontu zaharra da. Eta edozein egon dela agintaritzan, edozein alderdiko agintaritza izan dela ere, ahaleginak egin direla eremu honek garapen egokia eduki zezan. Beraz, azkenek, badirudi orain, burutuko dela proiektu honen bideragarritasuna, eta asko izan direnez parte hartu dutenak lanketa honetan, nik uste dut zorionak luzatu daitezkeela aurreko legealdietan egondako arduradunei baita ere. Baita ere, uste dut, Ibaiek esaten zuen bezala, kalte ordainak eskatzeko edo abiatu aurretik, hobe izango dugu lankidetza protokolo hau osatu eta abian jartzea, arriskuan jarri ez dezagun behintzat. Bozketara pasako gara, ados daudenak, denak ados. Seigarrengo puntua, Euskal Herria Plaza bat bis eraikinean jatetxe, kafetegi, hotel zerbitzuak ezarri ahal izateko obra publikoko kontzesioa espedientea abian onartzea. Euskal Herri Plaza bat B eraikineko beheko solairuan jatetxe, kafetegi, hotel zerbitzuak ezarri nahi dira. Espediente hau aurrera eramateko, bidegarritasun txostena eskatu zaio L K S-eri eta aurreproiektua birmoldaketa obrak egiteko. Prozedura hori izan behar duelako, ez? Kontzesioa da, obra kontzesioa, orduan beraz eskatzen du lehenengo baldintza plegua onartu aurretikan, anteproiektua onartu eta bideragarritasuna ere, onartzea. Beraz, hirigintza batzordeak diktaminatu du Euskal Herria plazako bat eraikineko beheko solairuan, lehenengo eta bigarrengo solairuan, jatetxe, kafetegi, hotel zerbitzuak ezarri ahal izateko obra publiko kontzesioa espedientea abian jartzea. Bideragarritasun txostena onartzea eta jendaurrean hilabeteko epean edukitzea. Epe barruan alegaziorik ez baldin badago, onartutzat emango da. Eta obra eraikitzeko anteproiektua onartzea jendaurrean jarriz hilabeteko epean. Alegaziorik ez baldin bada, onartutzat emango da. Bai, Cristian, zerbait aipatu nahi duzu? Proiektu hau, badia urte batzuk, ez, martxan jarri zala, eta pretendienteak bilatzen saiatu ginen arren aurreko legealdian ere, ez zian topatu. Egia esan garaiak ere halako modukoak zian, bankuak, finantzatzeko iturri guztiak itxita zituzten, eta ez zan erresa, ez. Gure ustez, eta aurrerago hitz egin beharko dugu, baina aurretikan ere planteatzen genuna, udaletxe eta herri honek behar bat badu, lotarako, behar bat badu jendeak eta kanpotikan datozenak, ekonomikoki eta nahiko modu onean, lotara gelditu nahi baldin badute, lotan gelditu daitezen. Ez du horrelako aukera handiegik eta zentzu hortan, udaletxe honi eta herri honi interesatzen zaiona proiektu hontan batez ere, lotarako esparrua da, ez. Diot, gure ustez maila taberna eta ostalaritza mailan herri hau ongi dago hornitua,. Baino badago gabezi bat eta gabezi hori kokatzen da lotarako espazio horietan, ezta? Horregatikan eta aurrerago hitz egingo dugu, biabilidade plan honetan, bueno, ba, zenbaki batzuk ikusi beharko liake, baino gu ez gea inor auzitan jartzeko, baino gure ustez, pliegoak gero, lizitazio pliegoak ematen dianen, hotela da babestu behar dana eta zentzu hortan, ba, bueno, ikusten da, planteamendu eta aurreikuspen ekonomikoetan, nola biabilidade handiagoa dauken, jatetxeak, eta zentzu hortan iruditzen zaigu biak eskutikan joan beharko luketela, ez? Biak eskutikan joan beharko luketela, azken finen jatetxeak bermatuko lukelako hotelaren biabilidadea, ba, bueno, esan dezagun, senide ahula izatean, gorakoa, biabilidade planak dioen bezala, ba, jatetxearen babesa izateak eta eskutik joteak uste dut interesantea litzakela eta beharrezkoa izango litzakela horregatikan eskutik jotea, ze, bueno, hemen gaur ez dira onartzen, baina pliegoak banatuta planteatzen zenituzten eta guk ikuste genuen beldurra ematen zigun formula horrek, ez? Azken finen, biabilidade handiagoa ikusten zaiolako ostalaritzari, besteari baino, eta ahula bakarrik ateatzeko aukera horrek beldur pixka bat ematen digu. Eta bestalde, bueno, horiei begira ere, pliego horiei begira, gure ustez baloratu beharko litzake onura sozialeko enpresak izatea, hizkuntza irizpidea barneuta daude, baina langile guztiak izan beharko lituzkete. Eta, bueno, horrela edo balore sozial horiek ez edo ekonomia sozial eraldatzearen inguruko enpresak, izatea interesgarria litzake, ba, puntuatu ahal izateko eta katalogazio edo tipologia hortako enpresak izatea. Hoi aurrerago hitz egingo dugu pliegoetan, gaur onartzen dana negozio biabilidade plana da, baina argi dago biabilidade plan honek, bat erakargarriagoa dela bestea baino, eta zentzu hortan behintzat pliegoei begira egin dezagun biak eskutikan joateko gure asmoa edo gure planteamendua hori litzake. Hala ere, gaurko, bueno, txosten eta biabilidade plan hauekin ados eta aurrera egingo dugu. Bea. Gabon denoi, Tolosako udaleko merkataritza feriak eta turismo sailak oso positiboki baloratzen du Tolosako Euskal Herri Plaza lehenengo zenbakiko eraikinean bi zerretako hotel eta ostalaritza zerbitzua garatuko duten jarduera ekonomiko berriak sortzea. Sailak, garatutako Tolosa eta Tolosaldeako alojamendu eskaintza eta eskariaren azterketaren arabera argi ikusten da Tolosan alojamendu berri baten beharra, udalerriko turismoa garatuko duen aldagaia eta egitura garrantzitsua bezala. Eta honela, aldi berean, tokiko garapen ekonomikoa, hau da, udalerrira bisitari berriak modu orekatuan erakartzeko ahalbideratuko duen egitura berri honek. Tokiko merkataritza, azokak, ostalaritza eta bestelako zerbitzuei bultzada berri bat emanez. Garapen ekonomiko hau epe ertain eta luze batera planteatzen da beti ere tokiko ekonomia eta enplegua modu iraunkorrean garatuko duen estrategia bezala planteatuaz. Egindako ikerketak ondorengo ondorio nagusiak utzi ditu azaleran. Bat, kalitate-prezio erlazio oneko alojamendu eskaintza beharrezkoa ikusten dela turismoa garatu ahal izateko. Bi, turismo sektoreak erronka berriak dakartza, bai Gipuzkoa, Euskadi eta mundu mailan. Etorkizunerako esperotako hazkundea oso altua da, eta honek aukera berriak dakartzan udalerri mailan. Zehazki, Donostiak turismo hazkunde handia izaten ari du. Honek oso positiboki eragin dezakelarik Tolosara datozten bisitari kopuru eta kalitatean. Honela, Gipuzkoako Foru Aldundiak San Sebastian Region izeneko turismo estrategia berriak onura handiak ekarri diezaioke Tolosari. Nahiz eta hasiera batean, alojamendu proiektuaren sorrera aterpetxe batekin erlazionatzen den, eragile ezberdinekin egindako kontrastearen ondorioz eta LKS enpresak egindako lanaren ondorioz, argi dirudi aterpetxe batek ez dituela Tolosan alojamendu mailan identifikatutako beharrak asetzen. Honela, hotel baten beharra ikusten da. Tolosara erakarri nahi den publikoa objektiboa aztertuta. Bikoteek eta familiak pisu handia dute Tolosan eta Tolosalde mailan. Aldi berean, enpresa munduko langileak ere alojamendu beharrak dituzte eta kultur arrazoiengatik etor daitezkeen bisitari kopuru hazteko aukera handiak ikusten dira. Aldiz, gazte taldeak oso pisu baxua dute egun Tolosara datozten bisitari segmentuan. Hau dela eta aterpetxe batek bete behar dituen ezaugarri teknikoak ez dira egokiak ikusten Tolosara ekarri nahi diren bisitari profilak aztertu ondoren. Aterpetxeak ohe askotako logelak eskatzen ditu eta nahiz eta hauek puntualki gazte talde bidez bete daitezen kontsideratu, denbora oso momentu puntualetako mugatu litzateke. Oso zailak ikusia gau egonaldi hauek denboraren zehar modu jarraian betetzea. Bi zeharretako alojamendu batek aldi berean kalitate eta prezio oneko eskaintza desberdindu bat lortzea ahalbideratzen duela kontsideratzen da. Egindako bideragarritasun ekonomikoaren azterketak adierazten duen bezala denbora zehar errentagarritasun on bat lortuaz. Alojamendua eraikuntzaren lehenengo solairuan eraikitzea aurreikusten da. Bertan 19 logela aurreikusten dira, egongelak ere bai, eta logela hauek 2 edo 3 edo 4 pertsonentzako izango dira. Guztira gutxi gora behera 52 plaza aurreikusten dira, gela guztiak bainugela izango dute. Bestalde, bertan aurreikusten da B solairuan ostalaritzako jarduera guztiz osagarria izango den alojamenduarekin, otorduak, gosariak, ez hori bakarrik, errentagarritasunaren ikuspegitik errezagoa eta erosoagoa egingo du jardueraren bideragarritasun txosten teknikoak dioen eran, bi jarduerak batera jarrita. Hemen gaur aurkezten den honetan, bideragarritasun ekonomikoaren txostena eta aurreproiektua jendaurrean jartzen dira, eta ekarpena jaso ahal izateko. Hauxe da. Bai, bozketara pasako ginake. Bozketara pasako gea, ados daudenak. Zazpigarrengo puntua, udal jabetzako lokal komertzial bat eta Donostia Etorbidea 5 zenbakian kokatuta dagoen eta Zebendenea bezala ezagutzen den eraikinaren arteko permuta. Hirigintza batzordeak diktaminatu du Eskolapioen ordenak transmititzea Tolosako udalari, bertan, aipatzen dan eta deskribatzen diren bi finka, 1529 eta 1532, Zebendenea bezala ezagutzen direnak, eta honen truke, Tolosako udalak emango dio ordenari Larramendiko lokala, 14 zenbakiko lokala. Eta bi aldeek berdintza jotzen dituzte trukatutako finken balioa. Beraz, berdintzat dira, prezioa berdina ematen zaie, eta orduan, kontratua sinatuko da, kontratua permutarena, eta baia sinatzen denetik Tolosako udalak jabetzan hartu ahal izango du, eta beraz, alkatea ere fakultatu egin behar da, akordio hau aurrera eramateko eta escritura publika sinatzeko. Bai, Cristian, zerbait? Ez? Bai. Bai. Pixka bat egoeraren eta jendea jakitun jartzeko, Zebendenea nik uste izen horrekin gehienok ezagutzen dugun eraikin badala, Donostia etorbidean, Tolosako hiltegiaren ondoan kokatzen dan eraikin zahar eta utzi bat, abandonatu bat, zeinak pareta guztiak tapiatuta eta leiho guztiak tapiatuta dauzkan, teilatua nahiko egoera kaxkarrean daukan, eta bere azken erabilera, Gipuzkoako Foru Aldundiak, tutela gabeko gazteei edo gazteekin izan zuen, ez? Badira hortaz urte dexente jada, horrek ere halako arazoak sortu zituen herrian eta ordundikan hutsa dago. Hutsa dago, autopistatikan pasatzen geanean, nahiko argi ikusten da nola dagoen eraikina eta eraikin fantasma bat dirudi, ez? Gaur hona ekartzen dana da, azken finen permuta bat, hau da aldaketa bat. Nik gauza bat ematen dizut beste baten trukean. Kasu hontan, eraikin horren jabea eskolapioak dira eta udalak Larramendin daukan lokal komertzial bat ematen dio trukean. 142 metro karratuko lokal bat, lokal komertzial bat, Tolosaren azken eraikiaren azken auzunean ematen dion lokal komertzial bat trukean. Eta. Eta idazkariak esan duen bezala, kasualidadez, baino balio bera, edo oso balio antzekoa dute. Kontu hau aspaldikoa da. Kontu hau Jokin Bildarratz alkate zela, eta zu Olatz alkate orde eta zu Jokin ere, mahai gainean jarri zan, gu legealdian sartu ginenen, prozedura arazo bat medio atzera bota genuen, garai hortan ez zegoen balorazio ekonomiko horik egina. Permuta bat emateko balorazio ekonomiko bat eman beharra dago eta honen antzekoa edo bien prezio antzekoa dela frogatzen baldin bada, orduan baimentzen da. Orain balorazio ekonomikoa egin da, biena eta bien prezioa oso antzekoa berdina ez izatearren da. Gure ustez, eta batzordean esan genuen, permuta egin aurretik, badaude beste zenbait ariketa egin beharrekoak. Argi dago, Tolosako herriak musikarekiko daukan loturan, musika entsaiatzeko espazioak behar ditugula, eta behar direla. Azkeneko, Amarotzen daukaguna, hala dago, beteta, eta beste lokal batzuk ere beteta ditugu. Zentzu hortan ez dago, behar hori asetu beharra dagoela argi dago. Baino, eta batzordean esan genuen, Sebendenia kanpotikan nola dagoen ikusita, larritzen gaituelako eraikin puxka bat nola egongo dan, bai kanpotik eta bai barrutik, eta horren inguruko balorazio ekonomiko bat guri, udal teknikariak esan zigutenez, ez dago egina. Ez da inor sartu bertara ere ikusteko zer nola dagon. Eta iruditzen zaigu holako permuta baten sartu aurretikan erosleak, nahiz eta kasu hontan aldaketa bada, baina udalak, eraikin horren kargu egingo dan erakundeak, herritar guztion erakundeak, jakin beharko dula edo lukeela eraikin hoi zein egoeratan dagon, eta gutxienez obren inguruko aurreikuspen bat egon beharko lukeela. Nei azkeneko batzordean esan zaitenez, ez dago horrelakorik. Eta zenbateko kosteetan sartuko ginakeen holako gauza bat, edo holako eraikin bat, neurri hortako eraikin bat jasotzen dugun neurrian, ez? Iruditzen zait, edo iruditzen zaigu lan hoi aurrez egin beharra zegoela, ez dugu esaten proiektu zehatz bat, baina bai aurreikuspen bat gutxi gora behera jakiteko zertan sartzen ari dan udala, eta lanketa hoi egin ez izanak, ez dugu begi onez ikusten, iruditzen zaigu behintzat, ez dala egokia, ez? Ezin gea holako kasu batean itxu-itxuan jun, jakin gabe, geroago zertan edo zerekin tokatuko garen, ez? Eta beharrak identifikatu beharra daude, zenbat lokal, ze tipotakoak, eta abar. Jakiteko ere baita behar horiek erantzuteko zein dan azpiegituraik hoberena. Gainera, gazteriatikan datorren, txostenean planteatzen da lehenengo solairua gune autogestionatu bat gazteentzako, eta kuriosoa da, baino hemen oposizioan gauden alderdiok tal edo lokal honen inter-, edo udalak lokal, udal gobernu honek lokal honekiko interesa kanpotik jakin genuen. Hau da, Tolosako Gazte Asanbladako kideei komunikabideen bidez jakin genulako eskaini zenietela, eta nere harridura, Jokin, eta zuri esan nizun, nola eskaini diozue oraindikan jabetzan, hau da, jabe ez baldin bazarete, jabe ez baldin bada udala. Eta nere harridura hor, eta hortikan jakin genuen, udala berriz ere interesatuta zegoela lokal hortan, eta orain permuta hau jartzen zaigu mahai gainean, ezta? Permuta hau zentzu hortan korrika eta presaka egin da, edo gure eskutara behintzat batzorde batean agertu da, batzordean gure harridura eta gure kezkak agertu arren eta erantzunak eskatu arren, hauxe, aurreproiektu bat ote zegon, aurreikuspen bat ote zegon, eta ezezkoak erantzun ostean onartu egin zan. Onartu zan, eta guk kontrako bozka eman genuen. Luzea begirako inbertsio batean, iruditzen zaigu, edo iruditzen zaigu, gehiago hitz egin beharreko kontua dela, eta behintzat, mahai gainean jartzen genituen galdera horiei ezezko batekin erantzun baino erantzun arrazoituago bat eskaini behar zitzaigula. Orduan, korrika jun da, ez? Iruditzen zait aldi berean eskolapioak kontentu egongo diala. Irtenbiderik ematen ez zioten eraikin baten trukean lokal komertziala jasoko dutelako nun eta Larramendin, ez? Eta berriro diogu, gure ustez lokalak, musika lokalak behar dira, eta horregatikan gutzako, eta gure ustez planteamendua beharko luke edo erresagoa eta egokiagoa litzake lokal hauek Larramendin permutatuko dan eta eskola pibe eskainiko zaien lokalak izan beharko luketela musikako lokal, ez? Eraikin edo lokal berriak, auzunean bertan, auzunea dinamizatu eta auzunean bizitza emateko espazio bilakatu daiteke, ondo insonorizatuta eta gaur egun sistemak eta teknologia ondo insonorizatzeko badago, hori ez da arazo. Musika taldeek, Larramendin espazio egokigoa izango luketela, zentrogoan egongo liakela, bisiblegoak izango liakela iruditzen zaigu, ez? Ekonomikoki iruditzen zaigu lokal horiek eta udalarena momentu honetan den lokal hori egokitzea merkegoa litzakela, eta lokal irisgarria ere izango litzakela orain, Sebendenea ez dan bezala, ez? Sebendenean espazio hori berregin, berregituratu eta irisgarri bilakatu beharko dugu. Espazioa badakigu nun dagoen, nahiko urrun, gune nahiko iluna, ordu txikitan ibiltzeko desegokia, eta zentzu hortan iruditzen zaigu askoz egokiagoa litzakela permuta egin baino udala jabetzan daukan egun daukan lokal hori musikako edo musikarako lokal gixan egokitzea, eta bestela ere egia da, badauzkala udalak beste zenbait eraikin jabetzan eta hutsak, eta horiek, ikustea edo egokitzea izango litzakela beste aukera bat. Baina azken finen, lehenago hitz egin beharko genuke, beharrak argiago identifikatu beharko liake eta irtenbide egokiko bat bilatzea dagoela sinisten dugu. Horregatikan guk kontra bozkatuko dugu, ez zaigu iruditzen permuta honek ezer, alde batek dexente gehiago irabazten duela iruditzen zaigu udala baino, eta udala ez da alde hori, eta zentzu hortan kontra bozkatuko dugu. Bai, Sebendenea eraikinarekin, udal gobernuak ikusi du aukera on bat. Aukera bat ikusten du eraikinarekin. Hemen adierazi dan bezala, kulturgintzaren esparruan gazteak premiak adierazi dituzte, bereziki musikaren esparruan entsaiatzeko lokalaren beharra, ez? Bai musika taldeak eta baita ere, bakarkako musikariak ere. Eta, entsaiatzeko, lekuak, eskatzen dituzte. Premia horri aurre egiteko beharrezkoa ikusten da, leku egokiak baliatzea sormenari lekua emateko. Egun badira horretarako zenbait udal eraikin, Ibaiek adierazi du Amarotzen esate baterako, baina horiek ez dira, hori ez da nahikoa, dauden premiei aurre egiteko. Musika talde ugari dago lekurik gabe eta, lekuaren eskean. Sebendeneak, horretaz gain, aukera zabalak ere eman ditzazke, ez, gazteekin elkarlanean zenbait proiektu burutu ahal izateko. Gure asmoa da, udaletxeko gaztedi sailaren bitartez, Tolosako herrian dauden gazte talde ezberdinekin elkarlanean proiektu ezberdinak abian jartzea. Horretarako gazte horiekin elkarlanean proiektu bat garatzen joatea. Horregatik, egokiagoa, ikusten dugu lehenengo lanketa hori gazteekin egitea eta ez egitea proiektu bat zuzenean nun banatzen dian lokalak, eta hori da gutxi gora behera Abastos eraikinean egin zana, nahiz eta hasiera baten horrelako zerbaitetan pentsatu zan egitea baita ere Abastosen, ez. Eraikuntza hori eskuratzeko permuta bat egiten da, hemen esplikatu dan bezala, eta bere esku dagoen lokal baten truke, Larramendi kalean dagoena, balioak parekoak direlako. Egia da, Sebendenea eraikinak baita ere egokitzapen obra batzuk ere beharko dituela, beti ere erabileraren beharraren xehetasunak definitzen direnean, gazteekin egiteko asmoa delako, eta orduan egin beharko genuke xehetasun haiek. Modu guztietara, bai, Ibai teilatua ondo dago, eraikinaren teilatua, bertan izan dira udal teknikariak eta hainbat arduradun politikoak ere izan gara bertan, esan nahi dute ez dugula permuta hau egin eraikina ikusi gabe ere. Baita ere adierazi, ze komentatzen zenuen komunikabideen bidez, ezagutu zenuela, Sebendeneaneko, interesa udalaren edo udal gobernu taldearen interesa, ez? Hori egia da, bilera batean, mahai gainean jarri zala eraikin hori, ez zan izan gazte asanbladarekin, ez pala gazte taldeko. Koekin burutu zan bilera batean jarri zan, nolabait, galdetzearren eraikin horrek asetu ote zitekeen, talde horrek burutu nahi zuen proiektua, besterik gabe. Orduan, eta baita ere adierazi dezunan arabera, eta Larramendiko lokal horretan entsaio lokalak egitearen proposamen horren inguruan, gure ustetan, auzoan o auzotarrekin bizikidetza hori arriskuan jarri lezake holako proiektu batek. Beraz, egokiagoa ikusten dugu, auzoaren erdigunetik urrunago, burutzea horrelako proiektuak. Aukera on baten moduan ikusten duzu, ez? Uste dut, ez dala beste lokal bat zeina eskutatik kentzeko aukera egon daiteken eta ondorioz, harritzen nau, diot, nola batzordean korrika eta presaka jarri genituen baldintzak edo galderaren aurrean zuek onartu zenuten, ez? Hau onartu behar da eta onartuko dugu, baina diot, ez halako presaik, ze lokal horrek hutsa damatza urteak eta urteak jarraituko du hutsa egoten, inorrek ez duelako nahi, diot. Horrek irtenbide gutxi dauzkalako jokin, ez dakit parra zergatik egiten duzu, baina egia da. Ez dut uste jarraitzaile, bueno, ikusi besterik ez dago nola dagoen fatxada eta bestela, gomendio bat, herritarrak pasatzen direnean ikusi dezatela, nola dagoen eraikina bera, ez. Orduan, gero udal teknikariak eta bertan egon zatela, bueno, pozten dit, baino eta harritu de baita, ze aurrekoan justo ez zenidaten esan, agian ondoren gelditu zate batzordea eta gero, baino aurrekoan ez zenidaten hori izan. Eta gero, kurioso iruditzen zait, ze emakumeen etxearen proiektuan alderantziz ari zate, ez? Esaten duzu, lehenengo proiektua eta gero espazioa, eta hemen izate espazioa eta gero proiektua garatuko dugu, ez? Orduan, bueno, bai, orduan departamentu dugu berdinean egon da gainea, ba, kriterioak homogeneizatzea, eskatzen dizuet, ez? Hau da, emakumeen etxean baldin bada, proiektua eta gero espazioa, hemen kurioso iruditzen zait espazioa eta gero proiektua, ez? Orduan ez dakit ze presa dagon hau horrela egiteko, eta esandakoa, gure ustez, udalak jasotzen duena baino gehiago galtzen du. Sormeneako espazio bat, ez zait iruditzen, eta ez zaigu iruditzen, auzotarrekin, gatazkak sortzeko espazioa denik, baldin eta ondo egiten baldin bada insonorizazioa, eta egun hortan ez dago arazoik. Baina desgraziz, Larramendin nahikotxo esperientzia dauzkagu insonorizazioen inguruen hor zeuden ate garaje batzuen inguruan, eta hori ez da, egun arazo, insonorizazioana. Eta aldi berean eskaintzen diote plus bat, ez? Eskaintzen dute sormeneko espazio izan da, kultur espazio bat, jendea, jende gaztea, mugimendua, dinamika berriak sortzeko aukerak plaza eder hortan. Bueno, interesgarriagoa iruditzen zitzaigun bestea, ez? Baina gure harridurako ez zan planteamendu hori ez zan, ez da, eztabaidatu bera, ez? Orduan, harritzen gaitu nola aurren azkar egiteko interesa jakinda, atzetikan ez dagoela beste inor espazio horiek kentzeko, ez da txoio bat, momentu hontan hartzen duguna edo kenduko digutena, ez dut uste behintzat, eta noski Jokin nere iritzia da, baino urtetan frogatutako nere iritzia urtetan hutsa da makilako espazio horrek, eta ikusi besterik ez dago nola dauden leiho guztiak tapiatuta. Eta lurra ondo egongo da. Lurra ondo egongo da. Baino irisgarri egin behar da, ascensore bat jarri behar zaio, berregituratu beharko da sistema elektriko guztiak, berregin beharko da barrutikan dena, ze azkeneko erabiltzaileak izan zitunak badakigu nola gutxi gora behera nola utzi zuten eraikina, eta ez, forma egoki batean, suteak egon zian bertan, eta bar, eta bar, eta bar. Orduan, berriro diogu, azkar, presaka, eztabaidari bizkarra emanez egiten ari da permuta hau, eta horrelako presik ez dauka. Beraz, iruditzen zaigu egokiagoa litzakela, retiratu, hitz egiten jarraitu, proiektua lantzen, adosten egin, eta orduan ikusi horren arabera zein dan espazio egokiena. Bai, aipatzen duzu behin da berriz presaka eta korrika hartutako erabakia dala, eta ez ondo pentsatutako erabaki bat da, batzordea eraman, bakoitzak bere argudioak ematen ditu eta erabakia hartzen da, ez? Erabakia hartzen da guk garbi ikusten dugulako aukera badala. Aipatu duzu baita ere emakumearen etxearen kontua, ezta? Hori ez da sail berdina, emakumearen etxea berdintasun sailetik eramaten da eta teknikariak aholkatu bezala ematen ari da gaia. Izan ere, badaukagulako abantaila txiki bat gai horren inguruan, Tolosako berdintasun teknikariak Donostiko emakume etxearen prozeduran parte aktiboa izan zalako, ez? Hori da arrazoi bakarra. Eta ia dagoeneko bozketara pasatzen. Bozketara pasatzen gea, ados daudenak, beso altxa, kontra daudenak. Hurrengo puntua, zortzigarrengo puntua behin-behineko izaeraz onartzea Tolosako hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketa puntuala, 28 zenbaki Albiztur esparruari dagokiona. Orduan hor, plenoak 2016ko urtarrilaren 26an, hasierako onarpena eman zion, hiri ordenazio plan orokorraren aldaketari. Eta jendaurrean hilabetez egon da eta alegaziorik ez da egon. Baita ere sektore eskumena duten herri administrazioa bidali da eta beraz hirigintza batzordeak diktaminatzen du behin-behineko izaeraz onartzea aldaketa puntual hau. Bai, Cristian, Ibai? Ez. Bueno, azkenen, 5.000 metro gehiago izango dira eraikigarriak, honek lagunduko du baita ere enplegu sustapenerako. Azpimarratu gai honekin alderdi guztien adostasuna dagoela, leheno ere pasa zan, osoko bilkura honetatik, orain behin behineko onespena ematen diogu, berriz ere ekarri beharko dugu behin betiko onespena emateko, beraz bozketara pasako gineke. Alde daudenak, beso altxa. Hurrengo puntua, ekainaren 28an, lesbiana, gay, transexual, bisexual, intersexual eta queerren eskubideen nazioarteko eguna dela eta mozioa onartzea. Gabon. 1979ko ekainaren 28a data historikotzat hartzen da lesbiana, gay, transexual, intersexual eta queerren askapenerako mugimenduarentzat. New Yorkeko Stonewall tabernako gertakariak ekainaren 27tik 28rako gauean gertatu ziren. Hain zuzen ere, transexual, lesbiana eta gay talde bat matxinatu egin zen, poliziak talde hauen aurka egiten zituen gehiegikeriak salatzeko eta beren eskubideak aldarrikatzeko. Beren eskubideak defendatzeko elkartzen ziren lehen aldia ez bazen ere, egun hartan sexu joera eta genero desberdinetako jendeak isolaturik egoteari utzi eta elkartu egin zen. Diskriminatzen zituen sistemako bidegabekeriei aurre egiteko, ikustarazteko eta eskaerak agerian jartzeko. Egun hau dela eta, Tolosako osoko bilkurak gaitzetsi nahi du LGTBIQ kolektiboek jasaten duten diskriminazioa. Eta beste behin ere berretsi nahi du bere konpromisoa sexu joera eta genero identitateagatiko aurreiritzi eta diskriminazioaren aurkako borrokan. LGTBIQ kolektiboek eta mugimendu feministak egindako borrokari esker, azken urteotan lortu dira lege aldaketa garrantzitsuak eta oinarrizko eskubide zibil batzuen parekatzea. Hala ere, gay, lesbiana, bisexual, transgenero eta intersexualen nazioarteko elkarteak, ILGA, azpimarratzen du Estatu Espainiarrean murrizketa serioak daudela osasun alorrean eta gizarte zerbitzuen alorrean. Besteak beste honako hauek. Lagundutako ugalketako tekniken estalduratik kanpo gelditzen dira bikotekide maskulinorik ez duten emakumeak. Eta horrek eragiten die lesbianei, emakume bisexualei eta bikotekiderik gabe ama izan nahi dutenei. Edo derrigorrezkoa da ezkontzea sexu bereko bi lagunek guraso izan nahi badute. Era berean, sexu osasunaren arloan eta zehatz mehatz GBS-arena lan egiten duten erakunde eta elkarteek salatzen dute ez direla artikulatzen behar diren lege neurriak GIBA dutenen diskriminazioa eragozteko lanbidea lortzeko edo zerbitzuak jasotzeko garaian. Besteak beste, adinekoentzako egoitzetan sartzeko garaian edo osasun eta bizi aseguruak egiterakoan. Era berean, salatzen dute ez dagoela gobernu paktu bat, adostasun politiko zabal bat izango duena neurriak hartzeko bi helburu hauei begira. Batetik, aurre egin ahal izateko gibari eta ihesari, estigmari eta arlo prebentiboan, klinikoan eta sozialean dagoen diskriminazioari. Eta bestetik, halako marko egonkor bat ezartzeko alor honetan esku hartu behar denean. Gainera, homofobiaren, lesbofobiaren eta transfobiaren aurkako nazioarteko eguna zela eta, Eusko Jaurlaritzak berak salatu zuen LGTBI kolektiboetako askok, nagusiki lesbianek, transexualek, adintsuek edo desgaitasuna duten pertsonek, ezin ikusia eta ez ikusiarena egitea jasaten dutela, eta horien aurkako eraso fisikoek gora egin dutela gure hirietako kaletan. Horrelakoek agerian uzten dute nork bere sexualtasunaren nahiz generoaren arabera bizitzeko askatasun egiazkorik ez dagoela eta berdintasuna zein bereizkeriarik eza falta direla. Zoritxarrez, aurreiritziak, uste faltsuak, estereotipoak, bazterketa eta gorrotoa oraindik ere gizarteko sektore askotan sakon errotuta daude. Horretaz gain, Arartekoaren azken txostenaren arabera, Euskal Herriko LGTBIQen taldeak antzemandako arazo nagusien artean gabezia batzuk nabarmentzen dira. Nahiz eta ahalegin handia egiten ari den hezkuntza eta osasun alorretan Osakidetza. Eta txostenak dio garrantzizkoak direla honako hiru gai hauek. Sustatzen jarraitu behar da aniztasun afektibo-sexual eta genero aniztasunarekiko errespetua. Ikastetxeak material didaktikoarekin hornitu behar dira. Eta jazarpen lesbo, homo, transfobikoa eskola jazarpenen protokoloetan sartu behar da. Arartekoak azpimarratzen du era berean, ikustarazi eta heldu egin behar zaiela sexu bereko bikotekideen arteko indarkeriatik eratorritako arazoei. Bestalde, kezka azaldu du askatasun sexuala mugatu daitekeelako udal ordenantza murriztaileekin, eta esan du komeni dela diru gehiago ematea Berdinduri, LGTBIQen taldeari informazioa eta arreta emateko zerbitzua. Bestalde, transexualei eragiten dieten arazo nagusiak lotuta daude sexua aldatzeko, osasun eta lege prozesuetatik datozen arazoekin, nahiz eta aurreratu, transexualitatea trastornotzat hartzen da, eta ziurtagiri psikiatriko psikologikoa eskatzen da dokumentazioan izena aldatzeko tramiteak egiterakoan. Eta horrek eskubiderik oinarrizkoenaren aurka jotzen du, hain zuzen ere pertsonaren beraren identitatearen aurka. Horregatik, Tolosako udaleko udal taldeek osoko bilkura honetan erabakitzen dute ondorengo jarduketak garatzea udal esparruan. Bere jarrerarik irmoena erakustea beren sexualitateagatik edo genero identitateagatik normaltzat jotzen den horretatik ateratzen diren haien aurkako aurreiritzi eta erasoen aurrean. Eta aldarrikatzea jende guztiak eskubidea duela askatasun sexual eta afektiborako bere identitatea definitzeko eta bere harremanak aukeratzeko. Homofobia, lesbofobia eta transfobiaren aurkako informazioa eta sentsibilizazio kanpainak sustatzea. Herritarren kontzientzia solidario berri bat sortzeko eta hala jarrerak aldatu eta kolektibo hauen aurkako aurreiritzi eta mesfidantzak desagertu daitezen. Berrestea, udal eskumenen neurrian, ONUSIDAk bultzatutako Pariseko adierazpena, zeinaren bidez lortu nahi baita munduan hiesaren epidemia amaitzea 2030erako. Hezkidetza proiektuaren bidez, Tolosako ikastetxeak hornitzea behar dituzten baliabideez. Diskriminazio hau jasaten egon daitezkeen ikasleei adin goiztiarretik laguntzeko eta babesteko. Era berean, irakasleei laguntzea eta hezkuntza baliabideak eta materialak ematea, behar bezala heltzeko aniztasun afektibo sexual eta genero identitatearekiko errespetuari. Ikusarazi eta zabaldu espazio fisiko eta simboliko guztietan erakundeen arteko jarduerarako eta koordinaziorako udal protokoloaren mahaiaren bitartez, kolektibo honen aurka egiten diren indarkeria matxista mota guztiak. Era berean, jarduketa protokolo bat landu, sexu bereko bikotekideen arteko indarkeriatik sortzen diren arazoak ikusarazteko, arazo horiei heltzeko eta arreta hobetzeko. Bai, Cristian. Bueno, gabon guztioi. <clears throat> Alderdi Sozialistatik beti egon gara, gaude eta egongo gara LGTBIQ kolektiboen eskubideen alde eta defentsan. Oraindik sufritzen duten diskriminazioa betirako bukatzea eskatzen dugu, gure alderditik. Bai, Nitza. Gabon guztioi, guk ere, bueno, eragile desberdinek aurkeztu duten mozio honen alde egingo dugu. Maitek irakurri duen bezala, bueno, gai honetan ere, aldarrikapen guztietan bezala argi eta ilunak ere badaude, aurrerapenak ematen dira, formalki batez ere, baina gero, bueno, egunerokotasunean bestelakoak ere gertatzen dira, osasunan, bueno, hezkuntzan eta hor egin beharrekoak aipatu dira, baina gero beste gauza ere badago, adibidez berriki Orlandon gertatu dena, Madrilen apirilean ere gertatu dena, horiek dakizkigunak, eh? Gero albiste onak ere badauzkagu, hemen gertuan ere Asteasun gertatutakoa. Bueno, gauzak gertatzen dira, baina zoritxarrez albiste, txarrak eta errespetu faltazkoak ere ugariak dira. Beraz, hori, argiak badaude, baina ilunak oraindikan ere asko eta asko daude, eta oraindik lan handia daukagu, aurrera egiteko. Diot, ze askotan esaten dan bezala politikoki inkorrekto gelditzen da, norberaren iritzia ematea, eta orain dela gutxi ere bai, Euskadiko gazte behatokian esaten den bezala, ehuneko 80 piku gaztek, ontzat ematen dute, sexu desberdineko pertsonekin harremanak izatea, ezkontzak, ematea, sexu berdineko pertsonetan, eta bide batez esan da emakumeak ikusten denez, jarrera irekikoa dute. Beraz, adierazpen publikoan badago nolabaiteko errespetu bat, baina gero, gertakari gehiegi ematen dira, berez kontrakoa, adierazten dutenak, edo baita ere esan daiteke horrelakoak gehiago entzuten direla. Baina, bueno, ez luke bat bakarrik ere egon behar. Norbera bere buruaren jabe delako, iruditzen zaiona egiteko, sentitzeko eta maitatzeko nola ez. Beraz, bueno, hori esanda, bai, asko daukagu egiteko, eta bueno, bai aipatu nahi dut, batzordean ere aipatu zelako, bai transexualitatearen inguruan, eta baita ere famili mota desberdinen inguruan, bueno, hitzaldiren bat, edo, bueno, gauzak egiteko asmoa badagoela, pixka bat bisibilizazioaren aldetik, ez? Eta nei beti tokatzen zait, puntu bat markatzea, baina bai adierazi nahi dut, baita ere, eta hau, kritika moduan edo adieraziko dut, ez zait iruditzen, ez zaigu iruditzen gaizki dagoenik, bueno, egun honetan aldarrikapen, forma desberdinei, babesa ematea, eta hemen ikusten dugu, ez, ostadarra hemen daukagu udaletxean, balkoian, baina baita ere badakigu, egon direla beste eragile batzuk, talde batzuk eskatu dutenak, beraien ostadarra edo beraien simbologia jartzea eraikin publiko batean, eta ez zaie utzi. Orduan, iruditzen zait, bueno, horrelako egoera batzetan, ezer ez dagoela sobran, eta, bisibilizazioan, lagundu behar dela. Ez dut esango dena gutxi dela, baina lagundu behar dela, eta leku guztietan, txoko guztietan presente egon beharko lukeela gaur ze egun den. Eta besterik gabe, esan dudan bezala, alde egingo dugu mozioan eta nola ez, beraien aldarrikapen guztietan. Eskerrik asko. Bai, pixka bat, Onitzak aipatu duenari berdinetik, ez, pintzelada batzuk emate aldera. 1990ko maiatzaren 17an, ez dago hain urruti ere, Osasunaren mundu erakundeak homosexualitatea gaixotasunen sailkapenen eskuliburutik kendu zuen. Gaur egun, 75 herrialdetan oraindik homosexualitatea delitoa da, eta horietatik 7 herrialdetan heriotzarekin zigortzen da. 2015garren urtean, Gipuzkoan orientazio sexuala eta genero identitatearen aurka 7 gorroto delitu ezagutu dira. Aipatu du Onintzak, 2016garren urtean egindako ikerketa Euskadiko gazteekin, non, badirudin toleranteagoak, garela, eta bidean aurrera goazela. 15 eta 29 urte bitarteko gazteen artean egindako inkesten arabera ehuneko 91ak sexu bereko pertsonen arteko ezkontzaren alde azaltzen da, eta sexu aldaketaren aldekoak ehuneko 96 argitzen dira. Baina egia da baita ere arartekoak oraindikan ere salatzen duela zenbait adingabe homosexual, bisexual eta transexualek homofobia jasaten dutela. Egoera hauek, ikusarazpena eta bisibilitatea importantea delako eta garrantzizkoa delako aurten Zerkausiaren eraikinaren argiztapena egin dugu. Gainera egin dugu San Juan bezperan, 23an, kaleak beteta zeuden egun batean, helburu honekin, ez? Eta baita ere gaur daukagu jarrita hemen udal eraikinean Triangelu arrosa eta ortzadarren koloreko bandera. Oldarkortasun guztitik urrun, errespetuan oinarritutako bizikidetzaren alde gaudelako egingo dugu bat baita ere adierazpen honekin. Baita ere aipatu nahi dut, jaso direla proposamenak, adibidez, zebrabide bat margotzeko ortzadarraren kolorekin, zebrabideak badaukate bere trafikoko kodea eta orduan ez da posible izan, eta egin da beste proposamen bat, baino iritsi da gaur goizean. Orduan, obra batzordetik pasako da, ze proposamenen arabera proposatzen dena da, Kondeaneko aldapako bukaera horretan dauden trenbideko egur horiek koloreztatzea, orduan, hori nola erabat geldituko den zerbait izango den, obra batzordetik pasako dugu eta ban erabakiko da. Eta besterik ez. Ados daudenak. 10. puntua, herriko gazte talde batzuk aurkeztutako mozioa. Irakurriko dugu. Eon, Carmele, hemen 10 minutuko errezeso bat egingo dugu eta gazteekin hitz egingo dugu talde politiko guztietako ordezkariak. Bai. Rezesuan adostasun batera iritsi gea, orduan mozioa erretiratu egiten da, baieztatuko dute beraiek, eta onartuko ditugu, onartuko dugu, onartuko ditugu bi puntu, orain Jokin Azkuek irakurriko ditunak, eta gero talde bakoitzak bere iritzia emateko aukera izango du. Beraz, onartutako bi puntuak. Olatzek esan duen bezala, hor batu gara testo bat bateratu nahien, eta bi aurretik dauden testo sarrera hori dana, kendu egingo dugu, eta bi puntu onartuko ditugu. Orduan, bat izango da, gazte hauen egoera gainditzeko bide judizialetik at uztea auzia. Hori izango da lehen puntua, eta bigarrena, kasua balitz bitartekaritza bidea jorratuko da helburu izanik denon arteko adostasuna lantzea. Igual deferentziz, gaztetako ordezkariak zerbait adierazi nahi duzute? Ez. Cristian? Ni bakarrik esan nahi duena da puntu horiekin ados nagoela, baino okupazioaren bidea guk ez dugu babesten. Arratsalde on. Hainbeste, lehenik eta behin, behintzat adostu dugu. Adostu dugu bide judizialetik ateatzea inoiz horra iritsi behar etzan gatazka bat. Sarri esan dugu, sarri publikoki zein pribatuki gure buruak ere planteatu ditugu edo proposatu dugu irtenbide bat eman behar zaiola gaiari, eta gai honi irtenbide emateko forma bakarra Elkarren artean hitz egitea dala, eta hitz egite horren ondorioz adostasun batea iristea, edo iristea. Eta argi daukaguna da, adostasunetara iristeko konfiantzak sortu behar diala, konfiantza garatu behar diala, eta bide hortan ez dutela inondik inoa laguntzen, bide judizialak. Ez penalak eta ez administratiboak. Azken finen gatazka egiten dutelako tenkatu, egiten dutelako ezin ikusiak eta konfiantza ezak areagotu, eta horregatikan argi genuen, eta plenoa eta egoera hau eman aurretikan guk planteatzen genuena zan, eseri zaitezte edo eseri gaitezen lagundu baldin badezake elkarrekin adosten zerbait, baino irtenbide judizial hori alboratzea. Ez duelako zertan laguntzen, eta azkenen, auzi hau tenkatu egiten duelako, eta zuei, isunak edo baita penalki bazegoelako hor irtenbide bat, eta horri ez diotelako nik behin berez inorri desio, eta gutxiago horrelako auzi batean, ez? Okupazioaren inguruan adostasun, desadostasunak egongo dira, zuek proiektu bat daukazue, proiektu bat defendatzen duzue, eta hortarako espazio bat nahi duzue, eta espazio hori lortzeko bitarteko desberdinak daude. Iruditzen zait, irtenbidea eman behar zaiola egoera honi, eta irtenbidea emateko forma bakarra mahai baten inguruan hitz egitea da eta adostea da. Espazioak badaude, proiektua baduzue, adostu dezakegun nun izan daitekeen gune hori, baina argi dagoena da bide judiziala ez dala bitarteko. Pozten naiz, azkenen hori adostu izanaz behintzat, txarrenea, bitartekaritzaren bidea jorratzea adosten duzue bi aldeak, baino lehenik eta behin danentzako inportantea da Tolosako udalak eskatzea arloaren dagokion fiskalia edo tribunalari, artxiboa eta gai hau bertan behera uztea. Beraz, pozten naiz eta guk bat egingo dugu, adostasun minimo honekin, eta lagungarriak baldin bagara adostasunak bilatzeko garaian, elkarrizketa hau indartzeko, lehenago esana zaizuen bezala, prest. Bai, ezer esan baino lehenago, aurretik guk baita ere, Cristianek adierazi duen bezala, guk ere garbi utzi nahi dugu, udal gobernu honek ez duela okupazioaren bidea babesten, ez eraikin publiko ez pribatuetan, aldiz, elkar lanerako proposamena luzatu duela behin eta berriz gazteekin, Ezpala taldeko gazteekin izandako elkarrizketa guztietan. Bide judizialak ez dira desiragarriak inorentzako ere, egia da, puntu horretara iristea, ez dela ona inorentzako ere, baina, behin puntu horretara iritsita, badirudi erantzukizunak, kasu honetan, bi erantzukizun mota daudela, ez? Erantzukizun zibilak eta erantzukizun penalak. Erantzukizun zibil horretan izan lezake zer esana udalak indako kalteen, ordainsarien arabera, eta erantzukizun penalean ministeritza fiskalak. Gaur hartu dugun, adostasun horrekin da hartu dugun erabaki horrekin, udalak, eskatuko dio, aho batez, izan daitezken erantzukizun horiek atzeratzea eta, ea elkarrizketaren bidetik lortzen dugun horrelako egoerak berriro ere gerta ez daitezen. Beraz, guk ere onartuko dugu esaldia, lehen Jokin Azkuek irakurri bezala. Bozkatu egin beharko dugu, ez, Karmele? Bai, ados daudenak? Ba, onartuta gelditzen da. 11 puntua, Orixe BH Institutuko eraikin berriaren inguruko mozioa. Honela dio mozioak. Orixe BH Institutua kalitatezko hezkuntza publikoa eskaintzen dio Tolosaldeari. Alabaina, institutuaren jarduera hartzen duen eraikinak berritzea eskatzen du irisgarritasunaren Energia efizientziaren, arriskuen kudeaketaren zein beste hainbat ikuspegiren aldetik gabezia nabarmenak dituelako. Horiek guztiek kalte nabarmena egiten dio hezkuntza jarduerari. Hori dela eta, Orixe Institutuko arduradunak eta guraso elkarteak Eusko Jaurlaritzaren Hezkuntza, Hizkuntza, Politika eta Kultura Sailarekin harremanetan jarri ziren institutuarentzat eraikinaren egoerarentzat konponbide egokia adosteko asmoz. 2015ean Hezkuntza Sailak Orixe Institutuaren eraikin berria konstruitzea sailaren 2014-2018 epealdirako inbertsio planean sartu zuen. Egun, eraikin berria konstruitzeko beharrezko diren urrats administratiboak egiten eta erabaki operatiboak hartzen ari dira hezkuntza sailean. Tolosako Udalak ezinbestekoa ikusten du Orixe Institutuaren eraikin berria ahalik eta azkarren errealitatea izan dadin gure eskualdean bigarren mailako kalitatezko irakaskuntza publikoa bermatzeko oinarria delako. Izan ere, udal honek irakaskuntza publikoaren aldeko jarrera irmoa du udal aurrekontuetan urtero isladatzen den bezala. Hori guztia dela eta, Tolosako Udalaren osoko bilkurak honakoa erabakitzen du. 1. Udalak udalaren eskumen esparruaren baitan dauden urrats eta eginkizun guztietan bere esku dagoen guztia egingo du Orixe Institutuko eraikin berriaren proiektua errealitate bihur dadin ahalik eta lasterren. 2. Udalak Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza, Hizkuntza, Politika eta Kultura sailari eskatzen dio egutegi zehatza egin dezala non egin beharreko urrats guztiei klarki egikaritze data ipintzen zaien Orixe BH Institutuko eraikin berria obra 2018an zehar has dadin beranduen. Halaber, eskatzen dio egutegia 2016ko uztailaren 31rako eragina egon dadin eta Orixe Institutuko eta udaleko arduradunei helaraz diezaien. Bueno, urte asko dituen eraikina denez, azkenen obsoletoa geratu da, irisgarritasun, energia efizientzia, trafikoa, arazo eta gabezi asko ditu eta hau da hori konpontzeko modu hoberena, laster itxi beharrekoa, eta horregatik gu mozio honetara gehitzen gara. Arratsaldeon. Bueno, ez da historia berria Orixe Institutuarena, uste dut azkeneko, esango nuke 7-8 urtetan bueltaka jira dabien arazoa da. Garai bateko eraikin bat, 41 urte dituena, Andaluzian eraikitzeko eraikin baten diseinuan oinarrituta Euskal Herri heze honetan, Jesukriston arazoa dituena, eta hara inguratu duen edonor, edo haran bere seme alabak izan dituen edonor ezagutzen dituen, etxe horrek dituen gabeziak. Hainbat urtetan, bai hango guraso elkartea, bai zuzendaritza kideak lanean aritu dira gogor nolabait, eraikin horri irtenbide bat emateko, eraberritzeko edo eraikin berria egiteko, eta ja joan den urtean lortu zuten, hezkuntza, hizkuntza politika eta kultura sailak konpromiso hartzea 2014 eta 2018 inbertsio planean sartzeko, eta hala sartu zen, bai, eraikin berri bat egitekoa horixe ordezkatuko duena. Hor tramitetan dabil eraikina, egia esan udalak hasiera hasieratik babestu du, Orixeren eraberritzearen, proiektua, baina egia da ere udalak inoiz ez duela hori publiko egin, ez duela adierazpen publikorik egin horren alde. Eta pixka bat, indartzeko, proiektuaren egingarritasuna eta ahalik eta eperik laburrenean egiteko planteatzen da udal hau bi zentzutan. Batetik, udalak konpromisoa hartuta idatziz eta herritar guztien aurrean bere esku dagoen guztia egingo duela proiektua errealitate izan dadin, beti ere bere eskumenen baitan. Guk ez dugu dirua jarriko, guk ez dugu proiektua onartuko, baina bai, interbentzioak egin behar izango dituela udalak inguru hartan nolabait etxe berri hori egiten hastea, eta bestetik fetxa bat jartzea. Importantea iruditzen zaigu, eta gaina kezkaz bazegoen, Orixeko arduradunen azkean, asko luzatzen ari zala, egutegia jartzearena, legegintzaldi bukaera ibiltzen ari zela, eta bakizue horrek kezka sortzen ditula, eta egoki iruditu zaigu, hezkuntza sailari eskatzea egin dezala egutegi bat urrats ezberdinak burutzen joateko, eta beranduen 2018an, hau da, inbertsio epealdi horren azken urtean has dadila beranduen, etxe berriaren eraikuntzan. Gure asmoa izango litzateke, gure nahia ahalik eta azkarren hastea, baina badakigu proiektu horiek bere epea dauzkatela eta 2016an erdian gaudela. Gure aldeko botoa izango du. Bai, adierazi Eusko Jaurlaritzak egin duen urrats handiena izan dela 2014-18 epealdirako inbertsio planean sartzea, ez? Hori jada erabakia mahai gainean jartzea. Hortikan aurrea, adierazi behar dut, bai guraso elkarteak eta zuzendaritzak egiten ari diren lan ikaragarria, proiektu berri honi begira, eta idatzi honekin eskatzen dioguna gobernuari da esfortzu bat egitea egutegi bat zehazteko, ez ahal dan neurrian. Egia da, proiektu honen baitan udalak izango dituela baita ere bere zereginak, hortan ari dira baita ere, begiratzen trafiko ordenamenduari dagokionez gehien bat. Orduan, elkarlanean ari gera institutuarekin batera eta bide honetan jarraituko dugu. Beraz, guk ere aldezko bozka emango diogu, noski. Bozketara pasako gara, ados daudenak. Azkeneko puntua, galdera eta erreguak. Zerbait, lehenago zazpigarren puntuan, hemendikanako eztabaidan Olatz, planteatzen zenuen, eta nik salatu dutenean pixka bat azkar korrika horren ingurukoa, zerendearen eztabaidatu dezuela, eta gero batzordera eraman eta diktaminatu egin dezuela. Hoxe da guk eskatzen duguna, batzordean zuen artean noski eztabaidatuko zenutela, udal taldeak ulertzen dut eztabaidatuko zenutela, baino batzordeak ez dira, diktaminatzeko espazio mugatu, baizik eta eztabaida sustatu eta adostasunak orain egin duguna bezalakoak lortzeko gune dira. Aurreko plenoan San Juanetan gertatutakoak eta Iurramendin jasotakoa, eta horren inguruan Iurramendin dena gertatu ostean edo horren gertaera guztien ostean junta deitu zan eta hor informatu zitzaigun, Lorek hemen bertan eskatu zuen informazioa eta Lorek plenoan eskatu ondoren elkartu zinen berarekin, eta gaur esan bezala, batzordea eraman eta diktaminatu zen, ez, eztabaida hori da. Aurrekoan ere parte hartze eta gardentasun batzordean, hemen alderdi politiko batek, hemen ez dagona, baino parte hartzea eskatu du eta hor barne araudi bat planteatu da, nun lehenengo puntuan jartzen dan hiru eragile baino gehiagok parte hartzen baldin badute batzordea esan zerbait sortuko dala, ez. Eta berriro berdina goaz, ez? Batzordeak bilakatzen ari dira espazio bat nun diktaminatzen dan, alde kontra, pum, pum, eta badoan, ez? Gure ustez batzordeak hori baino gehiagorako dira, batzordeak adostasunak ikuspegi ezberdinak bateratzen saiatzeko espazio dira, eta pixka bat preokupatzen gaitu ere, azkeneko parte hartze batzordean proposatu zan hitzarmen edo marko horrek mugatuko duelako gizarte eragile zenbaitzuen parte hartzea kopuruan behintzat, eta horregatikan, beldur horiei aurre egiteko eskatzen duguna da batzordeak izan daitezela ikuspegi ezberdinak izan alderdi, izan eragile bat egingo duten espazio, eta ikuspegi desberdin horietatik adostasunak lortuko diran gune. Horixe besterik ez. Bai, ez dakit, seguraski gaizki esango nuen, baino, leheno Zebendeneako puntuan esan detenen, batzordera eman zirela gaiak, batzordera esan nahi nun, ez dakit esan deten gure udal taldera, gure artean, hitz egin degula, ez ez. Batzordeko deialdiarekin batera, aurreko legealdian bezalaxe, berdin-berdin, bialtzen da informazioa, diktamen guztia, eta gero batzordean, aukera dago eztabaidatzeko eta bakoitzak bere iritzia emateko, eta hori da egiten dana, lehen eta orain, berdin-berdin, ez dago mugarik. Parte hartze batzordean, esaten duzuna Ibai, preokupatzen dizuna, hemen, kontu bat, zuek, parte hartze batzorde horretan, hitz egin zenutena, zan zehazki, hauteskundetara, aurkeztu ez zen udal talde bat, batzordetan, nola parte hartu erabakitzen ari zan batzorde hortan. Beraz, danak ados gaude parte hartzeko bidea eman behar dela. Kontu da, hori, nola egiteko idazkariari txosten bat eskatzen zaiola. Idazkariak txosten hortan proposatzen du, edo azpimarratzen du, ez talde horrek, baizik eta talde gehiagok, parte era horretara, nahiz eta izan oso zaila, baina era horretara, talde horrek bezala. parte hartzeko eskaera luzatuko balu eta 3 baino gehiago balireke, batzorde horren eraginkortasuna ziurtatzeko, beste formato bat pentsatu beharko litzatekeela, ez da inolaz ere ixten, baizik eta batzordeen eraginkortasunean pentsatzen ari da idazkariak esaldi hori sartzen duenean. Eztabaidatu zenuten, ez zineten adostasun batera iritsi eta hortan gertatu zen. Baina hala eta guztiz ere, eta zuk nola aipatu duzun, gizarte eragile guztien parte hartzea, bai adierazi nahi nizuke Eudelen bertan udal legeak aurreikusten duela eta onartutako udal legeak alde hortatikan bai batzordetan parte hartze iriki hori aurreikusten duela eta hortaz hizketan ari direla momentu honetan Eudelen, badakit ez dakit datorren astean edo noiz idazkari guztiekin ere bilera bat egitekotan direla, eta iritsiko zaizkigu handikan baita ere irizpideak hori nola bermatu, eta juntatuko zaigu pixka bat orain arte izan dugun eztabaida honekin, ez? Orduan guzti horrekin hitz egingo dugu eta erabakiko dugu nola dan modurik egokiena. Oso garbi utziz, irikitasun horretan danak ados gaudela. Tarte hau Tolosako Udalak babestu du.